Bueno, kaso da, noi kaso gutarran jarraitzaile da nahi. Eta kiusten bezala finala gero eta gertu dago, eta asteukara bat falta da finaleako. Bai. Asteukara honetan pentsatze du batemat repeskau ingo bela, hau da kalea bota duen batemat, sartu ingo bela berriz. Bai. Hasiko gara gutarre galdetzen zein uste du, behar zen ustez sartuko ala. Eider zuretzat zein sartukoa kalea bota duztenetetik. Nere ustez Unai sartukoa, ze. Unai? Bai, jarraitzaile asko dazka, pollo asko daka kanpuan, beraz Unai. Eta zein ustezu sartu. Ba, nik uste egongo dela Unai eta Michelen artian. Ba, ez dakit, ni bakarrik ezagutzen dut Michel, ez? Eta hasieran pixkadriz berrafa edukin nuen behakin, baina behakin egon nintzenean pertsonakin ez izan arazorik edo ezer. Baina ere, esan diate oso jatorra da Unai eta ere ezagutzeko gogoak ditut, ez? Baina... Ongo da hor pike bat Michel eta Unai irekin. Bai. Eta, bueno, ni nahi dute sartzea Michel. Bueno, eta Intz eta Jone... A ber, Jone sartzen bari bada asko sobeto asa, nahi esan, estrategia aldetikan, Jone sartzen bari bada asko sobeto daka beste guztiok. Hobena Jone botatzea izango litzateke, zazkenen bakigu Jonek ez azkara inbesteko segidorek taula eta orduan Eta ez dauke... irabazteko posibilitatea Hori da, zazka. gutxi. Orduan, berez, Jonei botatuko nioke, baina, a ber, nire bihotzak esatik egunei botatzeko. Bai. Baina, Nire ustez ez dakate zer egiteko. Ez, Jone, a ber, eske Jone pentsatu baina eske nik uste oportunitatea gehiago ditula eta behar ditula Unaiek, ez? eta ez zan komeniko Jone ointz sartzie, porque azkenin estie fuertik eta igual ez dauke behain beste aukera irabazteko. Bai, alde horretatik bai, baina afinitate kontuagatik, ba ez. Eta nahiago etxartzea afinitate kontuagatik beste gauzen bat. A ber, nire ustez sartuko da Michel, eta niri gustatuko zitzaidan asko sartzea Michel. Baina igual pizkat estrategiak begiratzen, igual sartzen da Jone, ze Jone oso debil. Bai, aula. Aula da, eta igual esaten, igual botatzen da bai, sartzeko eta gero lehena juteko edo ez irabazteko. Ez daukelako oso zea irabazti, ez da, erraxa irabazti. Zuek ez dauzteko meni Unai sartzea. sartuko dela eta gaina nire guztuan gonez. Bai, Unaiekin. Bai. Nire ustez, errepeskan sartungo dan lehiakidea, niretzako igual Michel esango zen, Jente asko dago berekin bolkeuta, da, bueno, ero Michel, ero Unaien artean dago nire ustez. Zatu zen nahiko zenun sartzie? Nire ustez, igual, nire Unai, igual, komeniko nuke. Unai. Bueno, landerrak ekarri dit silla bat bere alturako izateko, bale? Bueno, un dia gazea bain. Hola, Beto. Ba, nik uste nahiko nukela Unai sartzea ze azkeneko aztian ez, behakin egon nintzen itzailen eta behakin jutia, egon ginen bilo par palestran, izan zen bizka bat, baina Unai eri bai, bigarren oportunitatea nik emango dio. Bueno, hauxe da gure gutarrak pentsatze bena, zein sartuko errepeskan, ikusiko duzen zartzen gaurko programan, hasi que badaki uste, danok. Eta bat ipinike, ala, behatxik eta laurdenetan. Aio!